Maite, zorionak beste garaipen bat, ja kontaketa ezin zenbatu, gaurkoan lorpen handia lortu duzu, balmaserako korrekta osoa eskuak altxata egin duzu, iazkoakin konparauta, hobekuntza nabaritzen da. Bai, sentsazioak oso onak zian, eta, azkenengo momentuan esan digue beruagatik buelta bat gutxitze zala, eta, lasterketa nahiko motxa gelditzen zanez, entrenamentu bat bezala nahi nun hartu urrengo astean kanpeonato eta ondo iristeko, eta, erabaki dut lehenengo bueltako repetxuan atake bat jortzia eskapadatxo bat itezan, eta goretik atzetik junda, eta, klaro nekan goretik nahi nula jun karrera osoan zehar, oso eskapada hona zalako goretikin batea, eta hori, batea jungea, eta lortu deu denbora hartzia segituan, eta oso ondo moldatu geha biak batea, eta azkenian bukaerako azkenengo bi bueltetan indartxu sentitu naiz, eta bakarri junez, eta oso pozik garaipen hau lortziakin, ze dedikatoria berezi batzekan Julen Zuberogatik, animo guztiak nahi diotela bota hemendikan bai Zubei eta bai Amaiai eta familie guztiei, eta hori, mejoratzean egoera eta musi potolo bat egintzat. Horretirekin nahi nazu? Behar bai oso ondo zebilen, eta hasieran ondo moldatu baina gero azkero egitezun berua oso perjudiziala zan eta ondo regulatzea, eta bukaerako igual luze intzaio, baina egia esan oso ondo junge azkenengo buelta arte, eta azkenengo bueltan lortu dut distantziak hartziak, eta nire erritmoa jarriet goraka, eta atzian gelditu da, baina oso guztia, ordura arte bai behar bai oso ondo junda. Zorionak. Eskerrik asko.